Bueno, va. Esan bezala hori, Albari eskatu genion panorama orokorra egiteko. Eta bueno, azken finean berak ere aipatu du, baina bueno, politiketan ari garenean zein tresna dugun, ez? Hori da gutxienez lehenengo hitzaldi hauetan aztertu nahi genuena, ez? Zein tresna dagoen. Beti berak ere aipatu ditu, gu normalean, ez? Kontseiluak hiru zutabe erabiltzen ditu hizkuntza politikan, araugintza, plangintza eta baliabideak. Eta aragintzai dagokionez, eta hain bai dagia Euskal Autonomia Erkidegoari lotuko gatzaizkiola, hor badakagula batetik 2/2016 alegia toki erakundeen legea, eta badago horrekin batera toki erakundeen lege hori garatzeko etorri zan, 7/2019 dekretu, ezta? Dekretu horrek, hainbat bueno, berrikuntza sartu dizituen, bueno, tresna berriak ere badira, udalek egun dituzten tresna berriak, bai Euskarazko zerbitzuak eskaintzen begira, bai eta Euskaraz lan egiteari begira ere, eta, bueno, ba, Iñigo hori proposatu genion horren inguruko hitzaldi bat, orkespen bat egitea, baina neurri handi baten ere lotzeko, eta buruat, lotuko gatzaizkio Albak aipatu duen horri, alegia kontratazioak, alegia lege hori ere muztu ekonomikoan zenolako eragina izan dezakeen. Iñigo Urrutia, bueno, zutazki ezaguna dela guztiontzat, zuzenbidean doktore, gaur egun EHUko administrazio zuzenbideko irakaslea eta EHUko aldezlea ere bada, unibertsitateko kide guztien eskubideen babeserako egitura. Bere jakintza arloa hizkuntza eskubidez gain, administrazio zuzenbide orokorra da, gutxiengoen eskubideak, ingurumen zuzenbidea, gaur egun hori bioteknologia eta barrekoak, hainbat argitalpen ditu, hizkuntza eskubidei buruzkoak ere bai, gaipatuko nuke, bueno, argitalpenez gain, jengoa edret aldizkarian berak egiten dituela Euskal Autonomia Erkidegoari dagozkion kronika juridikoak. Eta, bueno, ezan bezala, bere kurrikulumean dakazu egin dituen argitalpen guztia, baina, bueno, uste dute gehiago merezi duela bera entzutea, eta beste guztia hor gaztatu zuen. Horta zinego, zurea da hitza, bai. Bai. Bueno, aurrena, ba, eskerrik asko ba, kontseiluari eta baita ere ba, hizkuntza politikari ba, gonbidapen honegatik. Bilduta egon ginean, Alba, Paul eta Irurok apurua, bueno, pues, gaurko gaia ondo kokatzeko, ez? Eta horri bili ginean, nolabait, ikuspegi positibotik, edo ze aurrerapen, edo ze bueno, ze tresna ditugun gaur egun ba, nolabait udala eragile modura jartzeko. Aldez aurreko ar modura ere esan behar dizuet, Iñaki Agirrezkoenagarekin ere, ba, bueno, beste bilera batzuk ere izan ditut, apurak koordinatzeko berak bihar azaldu behar duena, eta nik gaur azalduko dizuedana. Nik gehien bat udala eragile modura kanpoari begirako ze jarduera, ze esparru, ze aukerak dauzkan hori azalduko dut, eta bihar Iñaki Agirrezkoenak egingo duena izango da, barruari begirako, zera, hortan jarri, eta, bueno, ze tresna berri ditugun, ba, bueno, gaur egungo legedian, ez? Beraz, helburua hor daukazute, marko juridiko berriak zein aukera eskaintzen dizkie udalerriei, ba, hizkuntza eragile modura, ez? Hori izango litzateke ideia. Beste modu batera esan da, udalak edo udalerriak neutroak izan behar dira hizkuntza aldetik edo ez. Jaurlaritza neutroa izan behar da, Gipuzkoako Foru Aldundia neutroa izan behar da. Espada ze paper daukagu eragile modura, ez? Hortan zentratuko naiz. Bereziki erreferentzia egingo diot 2016ko udal legeak eta ondoren ba Paulek esan bezala 169/2019 dekretuari, bai? Hizkuntza ofizialen erabilera udalerrietan ba, arautzen duen dekretu horri, ez? Ohar, aurretiazko ohar modura esango dizuet aurrerapen kualitatiboak izan ditugula azken boladan eta hain zuzen marko juridiko berri horri esker. Udalerriek
udalerrien hizkuntza politika helburu berri bat. Uste dut, helburu berri bat ezarri zaiela udalei, bai? Beraz, perspektibaz jo behar dugu. Ez da normalizazioa bakarrik. Eragile modura ere, ahalmenak eman zaizkigu eta hoiek gauzatu behar dira, bai? Tresna berriak ere badira. Eragin linguistikoaren ebaluaziorako tresnak, hizkuntza klausula kontratuetan eta diru laguntza prozeduretan, kategoria berriak ere legislazio berri horrek sartu ditu gure zeran, arnazguneak, arnazguneen kontzeptua eta babes zera hori ere hori artikulatu behar da. Kategoria ezagunei eduki berritua eman dizkie bi arau hoiek, hain zuzen, eta bat aipatzearen hizkuntza eskakizunak ez dira soilik ezagutza estandarrak. Hizkuntza eskakizunak dekretuaren arabera euskararen erabilera behartzen duten zerak dira, estandarrak dira. Bai, erabileraren aldeko zera bat eginda. Erabilera instituzional ere hori arautu da, eta nolabait aterki juridikoa horrek eman du, hori Iñaki Gerezkenaga bihar azalduko dizue. Eta normalizazio eragile modura ze iruditzen zait, hola, bereziki aipagarria izan ditekena, diru laguntzetan, diru laguntze bitartez, euskararen nolabait normalizazioa zabaltzeko ze aukera berri zabaltu zaizkigun, jabari publiko da, dominio publiko, jabari publikoaren erabilerak ere, nolabait horrek eragile modura jarduteko beharra eskatzen digu, kontratazioan hizkuntza klausulak eta denpora baldin badaukagu, baina bueno, hizkuntza inpaktuaren, eragin linguistikoaren ebaluazioaz ere, hola, zertxela da, azkar batzuk emango ditut. Hori esan ondoren aukerak, legislazioak aukerak ematen dizkigu, eta horietan zentratuko naiz, baina baita ere mehatxu batzuk badira, eta mehatxu importanteak Albak eta baita ere Paulek esan duten modura, ez? Bereziki auzitegi nagusian eta konstituzio auzitegian izapidatzen ari diren errekurtsoak egongo liateke hor, saiatuko naiz zertan den azaltzen, ze argumentu jaso diran orain arte auzitegien aldetik, eta nolabait arrazoia badaukagula frogatzen dituzten argumentuak ere badirela, bai? No, gitxi gora bera, zaiatuko nienz kalkulatzen ordu erdi bat gero, ba, bueno, zeu itxanda emateko, bai? Ola, ez? Ba, elkarrizketa bati ola egiteko. Bueno, nondik gentozen legislazio berri honen aurretik, eta zegaitik izan beharrezkoa legislazio hau, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko udalek, ba, funtzionatu izan dute hizkuntza legediarekin, 80. hamarkadan sortutako euskararen normalizaziorako legearen arabera. Euskararen legeak helburutzat hartzen zuen euskararen normalizazioa, hori izan helburu, bai? Ikusiko dugu helburuetan ere hemen aldaketa badagoela. Hemen telefona eskuan daukat ez hartzeko dei bat bezik eta orduari begira ibiltzeko, bai? Beti ere, euskararen legea progresibitate marko baten barruan sartzen zituen, ba, bueno, pues aurrera pausuak eta barrez. Euskararen legeak, eta ofizialtasunaren erregimen juridiko orokorretik ondorioztatzen den zerbait bada, bi plano ezberdintzen zituen, batetik norbanakoaren hizkuntza aukeraketa, bi hizkuntza ofizial izanik, norbanakoa nolabait ardatz bihurtzen da, eta hizkuntza aukeraketa eskubide hori, ba, bueno, aitortzen zaio, ofizialtasunaren eragin modura. Bigarren planoa zan, udal jardueren hizkuntza erregimena. Eta euskararen legeak egiten zuena zan, erregimen orokor bat ezarri eta erregimen berezi bat ezarri. Erregimen orokorrean, euskararen legeak esaten duena da, jarduera guztiak bi hizkuntzatan izan behar diela, espada, parte hartzen duen, hiritar batek, bueno, hizkuntza baten aldeko apostua egiten duen, hori eskatzen duen, ez? Baina, bestela, jarduera guztiak, dokumento guztiak, bi hizkuntzetako eredu hori da euskararen legeak ezartzen zuena. Erregimen berezia 8. artikuluaren 3. paragrafoan ezarri zen, eta artikuluarek esaten zuena zen, ba, herri aginteek euskara bakarrik erabili ahal izango dutela, euskara bakarrik,
toki administrazioaren esparruan baldin eta udalerriaren ezaugarri soziolinguistikoa direla eta herritarren eskubideak kaltetzen ez badira. Euskararen legearen 8.3 artikuluak udalerriei euskera hutsez funtzionatzeko bide edo aterkia aitortzen zizkion, ez? Artikulu hori dakizuten modura konstituzioz kontrakotzat jo izan zen, hor daukazute zein izan zen auzitegi konstituzionalak aipatu zuen edo erabili zuen argumentazioa. Hor jarri dizuet argumentazio hau, hain zuzen orain gaur egun bizi dugun mehatxuetatik bat konstituzio auzitegiaren sententzia berri bat izan ditekelako, bai? Hor dago, eh? Eta ikusi ze izan zuen konstituzio auzitegiak. La exclusión del castellano no es posible porque se perjudican los derechos de los ciudadanos. Irakurri 8.3 artikuluak zesaten duen, herritarren eskubideak kaltetzen ez badira. Bueno, pues konstituzio auzitegiak egiten duen interpretazioa da gaztelera espada erabiltzen gaztelera espada erabiltzen gazteleraren aldeko nolabait autua egiten duten hiritarren hiritantzak kalte objektibo bat ematen du dagoela, ez? La exclusión del castellano no es posible porque se perjudican los derechos de los ciudadanos y si no se perjudican que pueden alegar válidamente el desconocimiento de la lengua cooficial. El artículo 8.3 viene a ser inconstitucional por infracción de lo dispuesto en el artículo 3.1 de la Constitución en relación con la no existencia del deber de conocimiento del euskera en zona alguna del territorio del Estado, que resulta del artículo 6 del Estatuto de Autonomía. Gero ingo ditu komentario gehiago argumentazio horri buruz, baina buruan izan ondoren azalduko dizudana dako. Gauza ze da, euskarazko jarduerak babes gabe edo estaldurari gabe geratu ziel. Bai? Bueno, honetaz, jardun duten ia irakasle guztiek eta bueno, pues, akademiak oso kritiko azaldu da, eh? Konstituzio auzitegiaren zera horren sententzia horren aurka, bai? Baina hori da daukagun jurisprudentzia eta hori da noi konstituzio auzitegiak ezarri zuen hildoa euskara hutsezko funtzionamenduari begira. Hala ere, sententzia berean, hau da 82-86 sententzian, iruditzen zait, azpimarratu behar duguna da, hor daukazuten paragrafo hori. La utilización por los poderes públicos de una sola de las lenguas cooficiales puede hacerse indistintamente, por propia iniciativa o incluso a elección de los interesados, cuando así se regule, siempre que no se lesionen los derechos de ningún interesado que pueda alegar válidamente el desconocimiento de la lengua utilizada. Beraz, gaztelera hutsezko funtzionamendua zilegi da, eta berdin zilegi euskera hutsezko funtzionamendua. La utilización por los poderes públicos de las lenguas puede hacerse indistintamente. ¿Vale? Nolabait, hemen, modulatzailea izango litzatek administratuak dituzten hizkuntza eskubideak errespetatzea. Barne funtzionamendua, hizkuntza batean, ofizial batean edo bestean izan diteke, baino kanporako zerbitzu hizkuntza edo kanporako, osea, autu hori errespetatu behar da eta hori izango litzateke, nolabait, bueno, pues, berme konstituzionala, ez? Hor daukazute, alba hemen dagoela, pues, hirugarren aipamen hori, auzitegi gorenaren sententzia bada. 2000. urtekoa, aspaldikoa, cabe que por ley autonómica resulte un uso prioritario del gallego, siempre que se respeten los límites que representa el modelo lingüístico constitucional. Y, por tanto, el derecho de todo ciudadano a usar el castellano, tanto en sus relaciones con los poderes públicos, incluyendo la facultad de solicitar traducción al castellano cuando se alegue la incomprensión del gallego, como en su participación en condiciones de igualdad en los asuntos y funciones públicas. Irakurketa zein da, konstituzioaren arabera, zuzen gabiltza euskera hutsez funtzionatzen badugu. Zuzena da. Beti ere errespetatzen badugu norbanakoen zera, bai? Honek ze adierazten digu. Jurisprudentzia horrekin guk parametro hori errespetatzen badugu, norbanakoen hizkuntza eskubideak hautatzeko eskubide hori errespetatzen badugu, hizkuntza politikarako marko zabala daukagula. Ados. Ikusiko dugu nola ondoren, bereziki 2010-ko sententzia baten ondoren, konstituzio auzitegiak apur bat
esparrua estutzen digu. Eta hori zerraite, bueno, esan duguna da, parametro bat daukagu, hori errespetatu, errespetatzen badugu, hizkuntza autua, hizkuntza aukeratzeko eskubidea, errespetatzen badugu, margen zabala daukagu hizkuntza politikarentzat. Paradigma berriak zabaltzen ditu konstituzio auzitegiak 2010 urtean, hau da, Kataluniako estatutuaren kontrako zera, sententzia. Eta hor, esan zuen konstituzio auzitegiak, el concepto de preferencia, por su propio tenor, implica la primacía de una lengua sobre otra en el territorio de la comunidad autónoma, imponiendo, en definitiva, la prescripción de un uso prioritario de una de ellas, en este caso, del catalán sobre el castellano, en perjuicio del equilibrio inexcusable entre las dos lenguas igualmente oficiales y que en ningún caso puede tener un trato privilegiado. Konstituzio auzitegiak hemen, fin-fin sartzen digu beste parametro bat. Orain esan du, orain arte, geneukan jurisprudentzian arabera, guk esparru zabala daukagu, errespetatzen badugu, kanpoko hiritarron hizkuntza eskubide autu hori. Orain jaitz egiten digu de un equilibrio inexcusable entre lenguas. Zer uler daiteke, jode, gu, hizkuntza politika egiterakoan, tokia estuago daukagu, zerraitik. Ja, esaten digulako, nondik abiatu behar dugu, bai? Beraz, uso preferente, konstituzioz kontrako txako zan, baina lehentasunezko hizkuntza konstituzioz kontrako txat hartzen da. Hala ere, eta hau da hemen azpimarratzea interesatzen zaidana, nahiz eta ekilibrio inexcusable hori, nolabait, zaieztu ezineko oreka hori, nolabait, irizpide bezala zartu, nolabait, kuña hori zartu, Konstituzio auzitegia sententzia honetan ere esan zuen. Sin perjuicio de que el legislador pueda adoptar en su caso las adecuadas y proporcionadas medidas de política lingüística tendentes a corregir, de existir, ikusi ze, corregir, de existir, situaciones históricas de desequilibrio de una de las lenguas oficiales respecto de la otra, subsanando así la posición secundaria de postergación que alguna de ellas pudiera tener. Hemen, esaten diguna da, Zi ondo zabiltzate, baldin eta Euskaren aldeko apostua eta Euskaren aldeko politika bat egiten badozue, desorekatua izan ditekena. Baina, klaro, berezko hizkuntzaren aldeko tratamentu asimetrikoak posible, zilegi dira konstituzio auzitegiaren arabera, zilegi dira konstituzioen araberakoak izan daitezke, hizkuntza bien arteko, nola, berdintasun materiala egongo litzateke hor, nola, ez dauden egoera berean, desorekatuta dagoena bultza genezake, ados? Baina, neurri, baina, klaro, hemen test bat pasatu beharko dugu, hemen dik aurrera, hizkuntza politikako neurriak ezartzerakoan, eta da, neurri asimetrikoek test bikoitz bat gainditu behar dute. Frogatu behar dugu neurri horiek beharrezkoak diela, eta frogatu behar dugu neurri horiek proportzionalak diela. Orain arte, beraz, geneukan, esparru zabala hizkuntza politika egiteko, muga zea batzuekin, muga orain ja, ekilibrio inexcusable, bai, beraz, hori da daukaguna. Auzitegi nagusiak nola jokatu du. Hemen Albak ere aipatu du, Paulek ere aipatu du, bere zea sarreran. Hemen igonda, aktivismo judizial argi bat, bai? Aktivismo judizial argi bat egonda. Hor dauzkazute, adibide, pare bat. El fomento del euskera en el municipio de Agurain, hau izan zan ordenantzi buruzko azkenetegatiko sententzia bat. Comprende los artículos 15 a 22 de la ordenanza. Como afirma el abogado del Estado, el contenido de los preceptos establece una evidente discriminación positiva en favor del euskera y en detrimento del castellano, preferencia que vulnera el principio de igualdad y la normativa relativa a la cooficialidad del castellano. Sententzia honek blokeatzen gaitu. Claro, tratamentu bat, gaina ikusi nola esaten duen, eske hau da, erabate, hola, eskizofrenikoa da, claro, posiblea dugu euskara, osea, bultzatzea eta bar, baina hemen dagoen auzitegi nagusia, hortan dabil, diskriminazioa positiba egiten den neurrian, beste sententzia bat, el fomento y desarrollo del uso del euskera no es competencia de los municipios, pues de forma inequívoca tal competencia corresponde a la comunidad autónoma. Udalek ez dute eskumenik hortarako. Beraz,
gure jurisprudentzia txiki horretan, auzitegi nagusiak sortutako jurisprudentzia txiki horretan, bi troinu geneuzkan, orain gutxira arte. Udalek eskumenik baldute normalizatzeko, euskara normalizatzeko, eta bigarrena, euskarazko funtzionamentu normalizatua posible da, konstituzioen araberakoa da. Claro, sententzia horiek irakurrita, bai? Testu inguru horretan dator legea, eta troinu horiek askatzera dator legea in zuzen. Udal legea zegaitik onartu zan 2016 urtean. Pues onartu zan, estatu mailan rezentralizazio, albak ere komentatu du, rezentralizazio prozesu sakon bat sortzen da, eta hor, onartzen da LERSAL edo Ley de Racionalización y Sostenibilidad de Administración Local, horrek eskumenak kendu zizkion udalei, baino legisladore, no, legegile autonomikoari bide eman zion, ba, nolait, esarriz esan zen diren udalerrian eskumenak. Ba, testu inguru horretan, hau da, rezentralizazio testu inguru horretan, sortzen da gure udalegea, bai? Eta hor, bueno, ba, nolait, udalerrien eskumenak finkatxe aldera, bueno, pues hor egiten da lege ba, baita definantziazioa, pues bere udalerrien posizio instituzional, autonomiaren garapena, eta barrez, hainbat gauza arautzen ditu, eta baita ere euskararen gaia sartzen da hor, bai? Hor jartzen dizuet, Frantzian ere lurralde berregiturak eta bat gertatu da, klabe berean, ikuste dut dela, krizia aitzaki modura hartuta, bai? Aitzaki modura hartuta krizia, eta nolait, berzentralizazio bat, eskualdeak, udalerriak batzen dira, eta bar, eta testu inguru, kontrako testu inguru horretan, iparraldeak lortzen du lehen institucionalizazio prozesua, bai? Nolait, mankomunidadea sortzea, ez? Gurean ere, euskararen, nolait, babes hori, aterki berri hori sortzen da, paradogikoki, bueno, pues estatua rezentralizatzeko, osea, joera hori daukanea, bai? Nik uste dut, udalegeak eta marko berriak aterki juridikoa ematen dizkiola eta ezegonkortasun juridikoarekin nolabait hausten du. Ikusiko dugu, mehatxuak ere baditugula, baina hausten du bi puntutan behinipein. Bata, udaleskumenak argi zehazten dira eta hoien artean euskararen normalizazioa udalerrien eskumen propio bezala hartzen da. Beraz, finantzatuta etorri behar den eskumen bada. Eta honek, eraginak ditu barneari begira, hau da, udalek posiblea dute erabilera, barne erabilera arautu eta sustatu, eta legislazioak, hau da, parlamentuaren mandatu bada, parlamentuaren mandatu bada, neurriak hartu behar dituzte udalerriek euskeraz funtziona dezaten. Eta kanpoari begira, ezartzen zaie, udalerriei euskararen erabilera sustatu eta dinamizatu behar dutela. Ez da eskumena emate zaiela, nola izin maz, ez? Nahi badute gauzatu, nahi badute ez, baizik eta helburuarekin euskararen erabilera sustatu eta dinamizatu. Bai prestazioen bitartez, hau da zuzeneko zeran, zein sustapenaren bitartez, hau da diruz lagunduta, hirugarren batek, pribatu batek egin dezan hori, bai? Eta gero, euskarazko funtzionamendu normalizatuari ere bide ematen zaio. Euskarazko funtzionamenduari, nolabait, bedeinkapena ematen dio legislazioak, ez? Legislazioari begira, desberdindu barko genituzke lan hizkuntza, hau da, barruko hizkuntza zein izan behar den, eta legislazioa dioena da, helburua dela euskara bihurtzea ohiko lan hizkuntza. Hori da helburua. Euskara bihurtzea ohiko lan hizkuntza. Bai? Beraz, badakigun nora goazen, perspektibarekin goaz. Euskara bihurtu behar dugu funtzionamendurako zera, hizkuntza. Eta hori, nola jasotzen da legean, legeak esaten du hizkuntza ofizial bat erabiltzeak, balio juridiko osoa duela. Euskarazko dokumentazioa, jarduerak, balio juridiko osoa dute. Beti ere, partikularrei, norbanakoei, bermatu behar zaie dudik ez, hori... Zea, ez? Ba, bueno, euren hizkuntza autua, baino barne funtzionamenduan euskara hutsez funtzionatu genezake. Zerbitzu hizkuntza kanpoari begirako hori esan bezala, ba, bueno, hizkuntza aukeratzeko eskubidea bermatu behar da, ez? Bueno. Esan daiteke, udal autonomia zabaldu egin dela hizkuntza gaietan, baina horrek ere, bide ematen zai udalerriai jarduteko, helburua ezartzen zaie, ez goaz itxuan, goaz
euskara bihurtzera, euskararen funtzionamendu zera, hizkuntza, baina horrek ere erantzukizun bat eskatzen du, bai? Udalari eskumenak eman zizkio, baina udalak ero, nolabait, erantzun behar du horri. Hor daukazute, nora goazen ezartzen dituzten lege mandato batzuk edo zera batzuk. Gomendatzen dizuet udal legearen itxaurrea irakurtzea, benetan merezi du. Hor daukazuten zera horiek agertzen dira. Hizkuntza eredu propio baten aldeko aukera garbia egiten du legeak. Apostu sendoa, euskararen iraunarazpen, finkapen eta garapenaren alde. Toki administrazioak etxenplu eta gidari izan behar dira. Apostu argi bat egin behar dute euren jarduera gero eta gehiago euskalduntzen joateko. Udalak bide erakusle izan behar dira. Lege honen asmoa da aintzindari izatea. Apostu irmoa egin behar bai dute euskararen alde. Ikusi ze terminoak erabiltzen dituen, hau da, legisladoreak egiten duen zera bat, bai? Eta zein da baita ere helburua, ba, hau, dekretuaren lehen artikuluak, hau da, udal legeak garatzen duen dekretuaren lehen artikuluak esaten duena helburuak finkatzen ditu. Eta helburua da, euskararen erabilera normaltzea eta sustatzea. Euskara, zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza gisa normaltasunez eta orokorrean erabil dadin. Horra goaz, bai? Beaz ez goaz itxu, ez goaz normalizazioaren, ez nebulosa zea baten ez, normalizazioa berez hori da, erabilia normal bihurtzea, baina hemen esaten digu, ohiko zea ez, normaltasunez eta orokorrean erabili dadin, euskara. Fijatzen bazarie, bueno, gazteleazko bertsioak, konvertirla en lengua de servicio, esto usaten en la lengua de servicio, en la lengua única, biziketa, en lengua de servicio. Hori, bueno, azpimarratu nahi dizuedana da, hor daukazuten azpimarratuta. Lege hau, ez da lege neutro bat. Ez da lege neutro bat. Ezaten digun nora jo behar dugun. Eta dekretuak, 179 dekretuak, norabidean marrasten digu. Beraz, kompromiso politiko bat dago, legebiltzarraren kompromiso politiko bat dago, kompromiso hori errealitate bihurtzea guri dagokigu udalerri modura. Eta zein da, non dago errekurtsoaren gaia, oze, zertan den, ez? Bueno, berez bi errekurtso daude, bai? Bata da, Vox alderdi politikoak aurkeztu zuen errekurtsoa dekretuaren aurka. 179 dekretuaren aurka Voxek errekurtsoa jarri zuen. Ez dut ikusterik izan espedientea, bai? Hor nabil espedientearen atzean, baina ez dut oraindik ikusterik izan, beraz Voxen demanda irakurtzerik ez dut izan, baina Auzitegi Nagusiaren autoak bai irakurri ditut, eta hortik gauza batzuk bai ondorioztatzen dira, baina beraz esango dizuedana hartu hola apur bat hola, eh? Beraz, Voxek dekretua errekurritzen du, eta dekretua izanik, Auzitegi Nagusiak emango du sententzia hori. Bale? Hor goaz, eta Auzitegi Nagusiak badaukaia ezarrita segunetan emango duen sententzia, bilduko diren sententzia jartzeko, egun hori baino, egun batzuk aurretik esaten du. Ez daukat argi, Auzitegiak dio, Udal dekretua oinarri hartzen du udal legean. Parlamentuaren legearen garapena dalako dekretua. Beraz, legea zuzena bada, dekretua, oza, legea konstituzioa araberakoa bada, nik dekretua, zera, juzgatzerakoan, bueno, pues parametro, legearen parametro izan behar dut. Beraz, Auzitegi Nagusiak esaten du, inork eskatu barik. Bostek ustut eskatu zuela. Konstituzio Auzitegiari galdetuko diot, nire sententzia jarri aurretik, ia, udal dekretua oinarritzat duen legea konstituzioen araberakoa den edo ez. Beraz daukagu, Voxek dekretuaren kontrako errekurtsoa eta Auzitegiak, gure Auzitegi Nagusiak, gure esateagatik, baina Auzitegi Nagusiak egiten duena da konstituzio Auzitegiari galdetu ia udal legea zuzena den edo ez. Hau da, konstituzioen araberakoa den edo ez. Auzitegiek, justizia Auzitegiak, Auzitegi Nagusiak, legeak interpretatu ditzazke, baina
bete behar ditu. Ez dauka lege baten aurka egiterik auzitegi batek, bai? Aldiz, legearen aurka egiteko bakarri dago instantzia bat, konstituzio auzitegia da. Beraz, udal legea errekurritzekotan konstituzio auzitegira jarri behar da, zera, demanda bat, eta hori da inzuzen auzitegi nagusiak egiten duena, bera, sin maz. Hor daukazute ze artikuluk sortzen dion arazoak, ulermen arazoak auzitegi nagusiari. Da 6.2 artikulua, udal legearen 6.2 artikulua. Hor daukazute, bi hitzetan esaten duena da, ba, deialdia, gai zerrenda, mozioak, hoiek guztiak euskera hutsez egin daitezkela. Bigarren esaldiak dio, ahalmen hori baliatu ahal izango da, aipatu berri diren kasuetan, deialdia, gai zerrendak, aktak, plana. Baldin eta toki erakundearen barruan, euskara ez dakiela behar bezala alegatzen duen ezein kideren eskubideak urratzen ez badira. Euskararen erabilera normalizatzeko azaroaren 2022 oinarrizko legean aurreikusitakoa ezertan galerazi gabe. Esaten du, hau guztia euskaraz egin daiteke, eta gero esaten du bigarren esaldian, baina udalak ezin du hori erabaki baldinetan, baldin badago zinehotziren bat, alegatzen badu modu balidoan gazteleazko testu, alegar balidamente el desconocimiento. Beraz, artikulu horrek edo negrillaz dagoen hori, hori da, auzitegiari, zera, zalantza sortzen diona, zer da egiten duena? Euskarazko funtzionamenduari muga bat jarri. Bale? Lehen esaldiak esaten du, augusti euskaraz egin dezakizute, eta bigarrenak, bueno, hori ez daukazu euskaraz egiterik, baldin eta zinegotziren batek alegatzeri baldin badu, euskara ez duela ezagutzen. Kasu horretan ja, ezin dozu goikoa. Goikoa euskera hutsez egin, hori erabaki. Muga erantzi bat da. Auzitegi nagusiak nola interpretatzen du hau? Esaten du, auto de interposición de cuestión de constitucionalidad. Sitúa al euskera en una posición de primacía que impide la libertad de opción, reduciéndola a un único supuesto, el desconocimiento del euskera. Hori esta artikulua que esaten duena, bai? Hain zuzen, fijatzen bazera, negrillaz dagoenaren bukaera partean esaten du, euskararen erabilia normalizatzeko legearen aurrikusitakoa ezertan galerazi gabe, eta erreferentzia hori argiago izan ziteken, baina adirazi nahi duena da, ba, zinegotziaren hautatzeko edo hizkuntza aukeratzeko eskubidea bermatzen dela. Osa, gauza bada, plenoak nola ze hizkuntzetan egingo diren, eta besterik da, zinegotziak gaztelera ere erabiltzeri baduela, eta hori bermatzen du. Zer hori, baina auzitegi nagusien arabera ez. Bai? Eta erreferentzia hortara datu. Bueno, gauzak horrela daude eta ez dakigu ze izango den, ze sententzia izango den. Segun eta auzitegi konstituzionalaren sententzia, baldin bada, paragrafo hori kentxaren aldekoa baldin bada, auzitegi nagusiak behar bada dekretuaren zenbait artikulu atzera botako ditu. Bai? Baldin bada mantentzen aldekoa auzitegi nagusia nolait helduko dio. Heldu edo, bueno, ez du izango zerarik, beste erremediorik, ba, zuzena dela esatea baino, zaitik, bueno, ba, legearen garapen hutsa dalako dekretua. Bai? Eta legea konstituzioaren araberako txak jotzen badu konstituzio auzitegiak hori. Beraz, panoramika irekia dago, baina, bueno, ez da egiten, realismo puntu batekin baita ere esan behar dizuet, ni oso baikorra ez naizela. Ze ikusita konstituzio auzitegiaren jurisprudentzia nora doan eta gaur egun ze osaketa duen konstituzio auzitegiak, ikusiko dugu. Oraindik motel doa, errekurtzoa, ez da espero sententzia laster izatea. Ze zalantza sortzen ditu errekurtzoak? Boxen alderri politikoaren legitimazioa. Hor daukazute, sententzia nahiko berria, aurtengo azaroko sententzia bada, eta da Dolores Delgado fiskalaren izendapenari buruz. Eta sententzia horretan auzitegi gorenak, esaten duena da, que los partidos políticos no tienen legitimación para impugnar cualquier cosa. Zenbat zinehotxi ditu Boxek, Euskal Autonomia Erkidegoan, zinehotxi. Ez dauka. Artikulu hori barne funtzionamenduari buruzkoa da.
Beraz, lehen zalantza. Auzitegi nagusia zehaitik onartu dio Voxi legitimazio. Bigarren, zera, bigarren argumentua. Hor badago, Aznarren garaiak ziren udallegea onartu zanean. Eta Aznarrek esan zuen, errekurtsoa jarriko dut udallegearen aurka. Alakoak, anuntzio horiek daudenean, edo iragarki horiek daudenean, errekurtsoa iragartzen denean, batzen da komisio misto bat. Jaurlaritzako, zera, ordezkariak eta estatuko zera ordezkariak. Eta, kasu horretan, ideia da, akordio batera heltzen badira, legearen interpretazioan akordio batera heltzen badira, kentzen da errekurtsoa ez da jartzen, atxera egiten da. Ikusi ze esan zuen akordio arek, euskararen edo udalegearen zera. En cuanto al artículo 6.2, hau da, honi zalantza sortzen dizkionak, ambas partes entienden que la recta interpretación del citado apartado determina que ha de entenderse y aplicarse en el sentido de que no establece obligación ni carga alguna respecto al hecho de alegar el desconocimiento de la lengua al objeto de poder ejercitar el derecho de opción entre el castellano y el euskera. O sea, artículo horrek ez du mugatzen zinegotxiek nahi duten hizkuntza erabiltzea. Auzitegi nagusiak berdin zaio akordio hori hor dagoela eta horregatik kendu zela errekurtsoa. Beste zalantza bat, hemen nik ere zalantza ditut, Ze artikulu errekurritu ditu Voxek? Dekretuko ze artikulu? Bueno, ba, autoak aipatzen ditu. Lehen artikuluaren bigarren paragrafoa, bosgarren artikula, zazpigarren artikula, bederatzia, amaika, amabi, amairu, amazazpi, eta zeigarren kapitulo osoa. Dekretuaren artikuloiek errekurrituta daude, seguru, autoak hori aipatzen duelako. Baina, fijatzen bagara, zeibi artikulua, udallegeko zeibi artikulua, garatzen duen dekretuaren artikuluak dira, 18.a eta 21.a. Horiek errekurrituta daude. Zerrenda horretan ez dira agertzen. Beraz, auzitegia nor da errekurritu gabeko artikulu baten gainean zalantzak izateko eta konstituzio auzitegiari galdetzeko. Ez dakit, hori, ez dut demanda irakurtzerik izan, eta baina, bueno, beste zalantza bat zergaitik auzitegi nagusiak ez du reglamento de organización y funcionamiento, estatuko lege hori aipatu. Hain zuzen, estatuko lege horrek esaten du que las convocatorias, órdenes del día, votos particulares se pueden hacer en la lengua cooficial. Hau estatuko legislazioa da. Eta zalantzak sortzen zaizkio, auzitegi nagusiari. Estatuko legislazio izanik. Zergaitik ez da, auzitegi nagusia, zergaitik ez du 82-86 sententzia aipatu. Fijatzen basari hor jarri dizuet, ze esaten duen, la utilización tal de una sola de las lenguas puede hacerse indistintamente por propia iniciativa. Negrillas daukazuten hori da artikuloa, 6.b artikuloaren testua. Beraz, konstituzio auzitegiaren hitzak hartu eta legera eraman dira. Siempre que no se lesionen los derechos de ningún interesado, ningún miembro de tal, que pueda alegar válidamente el desconocimiento de la lengua utilizada. Alegar válidamente el desconocimiento. Hori da, 6.b artikuloaren testua. Eta hortik, suposatzen dut, hortik dagoela hartuta. Konstituzio auzitegiak, esan zuen, que eso es siempre que no se lesionen, tal, tal. Posiblea dela, euskera hutsez funtzionatzea. Legeak hori kopiatzen du, eta zalantzak sortzen zaizkio auzitegi nagusiari. Sententzia horrek esaten duenean, gure legeak esaten duena, ez? Bueno, ja bukatze aldera gauza hola azkar-azkar batzuk olan komentatu dizkizuet eragile modura, eta bueno, apurat modu positiboan bukatzeko, ze bestela, zan zuen, jode ino, ez du berriz ekarriko hor dabil beti, errekurtxoekin eta berezeekin. Bueno, a ber, modu positiboan, irutxe zait, esan dugu, ez, aterki juridikoa badaukagula, helburua badaukagula, badakigu noragoazen normalizazioarekin eta barrez. Bueno, nolabait, sustapen jarduerari begira, hau izan da gai lizkartxuetatik bat, ez? Bereziki hor zalantzan jarri dena da, ia udalek gaikuntza nahikorik, kapazidade, almen nahikorik daukaten, zera, diru laguntzak eta emateko, euskara sustatze aldera, onuradunei hizkuntza beharrik sartu alzaizkie jarri alzaizkien, eta bar, eta baitere, Lasarteko kasuan, 16 urtez beragokoei, zuzendutako jarduerak diruz lagunduta egon daitezen euskeraz
jarduerak izan behar diela, hori zehazte zuberango ordenantza, diru laguntzen ordenantza, eta hori ere liskartxu izan da. Bueno, araubide berriaren arabera, bete behar orokor bat daukagu udalerri modura, eta da Euskararen ezagutza sustatu eta erabilera dinamizatu behar dugula. Hori interes publikoa da. Honen aurrean, sustapen politikaren aurrean jartzen garenean, buruan izan, galdera bat. Interesik baldago, 16 urtez beragoko mutil neskei, jarduerak eta sustatzeko euskeraz ez badira. Interes publikorik badago. Aldiz, interes publikoa badago gaztetxuei begirako jarduerak euskeraz izan daitezen. Gure erantzukizuna da, gure zera da. Beraz, diru laguntza horiek hizkuntza klausulekin lotuta etortzea erabat logikoa da. Edo zer dela auzitegi nagusiak esaten duena. Guk funtzionatu behar dugu, ia interes publikorik dagoen edo ez. Eta hortan oso argia da interes publikoa badagoela. Eta aterpe bat sortzen dugu zeak. Eta da, udal mailan diru laguntzan nola emango dira, dekretua dio, horiek arautu behar diela, diru laguntzen ordenantza bitartez edo. Eta Euskara sustatzeko irizpideak edo klausulak aplikatuko dituzte udalerriek. Beraz, behartuta gaude aplikatzera, hizkuntzen erabilera alderdi esanguratsua denean diruz lagundutako jardueraren sedeetarako. Hizkuntzen erabilera alderdi esanguratsua denean, hori nola interpretatu behar da? Kirol jarduera batean itxe egiten da, ez? Itxe egiten da, batxutan oiua baino ez, baina itxe egiten bada, hori alderdi esanguratsua da hizkuntza, bai? Beraz, hor sartu beharko litzateke hizkuntza klausula, eta metodoa da, beti, ejekuzio fasean izan beharko litzateke, beraz, behin diru laguntza eman ondorengo zeran, eta, proportzionala izan behar da, diru laguntza hori, zedea eta hartzailei begira, diruz lagundutako jarduerari lotuta, eta gero bi agindu ere agertzen ditu dekretuak, eta da diruz lagundutako jarduera herritar multzo zehaztu gabe batekin harremana dakarrenean, Euskararen erabilera normala bermatzeko klausula sartu beharko genukela, diru laguntza horretan, eta komunikazio eta publikazioetan Euskarari lehentasuna eman behar zaiola, diruz lagundutako jardueraz nabil, Euskarari lehentasuna eman behar zaiola publizidade horietan. Hori da, dekretuak agintzen diguna, behartzen gaitu hori egitera. Jabari publikoa, azkar-azkar, jabari publikoari begira, hau da, bereziki tabernak eta kanpoan maiak eta jartzen dituztenean, kanpoan maiak eta aulkiak eta jartzen dituztenean, hori da, jabari publikoaren erabilera. Plaza batean baldin badira, edo kalean baldin badaude taberna horiek ez. Hau, gauza, nobedosoa da, ez Katalunian, ez Galizian, ez da alako titulo hori erabili, nolait hizkuntza gaiak eta sartzeko. Hemen esaten dena da, jabari publikoa lur publikoa da. Udal, zera, lurra da, jabari publikoa, dominio publiko, beraz, hori erabiltzeak dakar hizkuntza zera batzuk, hizkuntza bete behar batzuk. Bata, da, ze jaso behar da, gutxienez, jabari publikoa erabiltzeko tituloa eskatzen da, bai? Izaten da, zera bat, izaten da, lizentzia bat izaten da, bai? Lizentzia horiek, lizentzia de dominio publiko, horietan klausulak ezarri behar dira, eta batetik bermatu behar da kontsumitzailei eta erabiltzailei idatziz ematen zaien informazioa, eta segurtasun abisuak euskeraz ere idatz edo komunikatu daitezela. Euskeraz idatzita egon behar dira, beraz, tabernek dauzkaten menuak, dauzkaten zera guztiak jabari publikoan. Norbaitek esango du, inigo hori ze, hori tabernaz kanpokoa denean, baina eta tabernaz barrura ze, tabernaz barrura horreztako hau titulorik, baina tabernaz kanpoko zerak bai, eta behartuta gaude euskeraz ere izan behar dira menuak eta zerak.
Bueno, eta gero udala azpiegituretako jarduera publiko zein pribatuetan, bueno, udalak ezar dezake euskara izango dela, erabilera normaleko hizkuntza, eta baita ere euskara eta gaztelaren ofizialtasunari buruzko araudia bermatu behar da. Banoa bukatzera, ez? Ja, ze gaizki gabiltzaia, ez? Bueno, kontratazioari buruzko, bueno, Albak ere komentatu du, eta honetaz, bueno, pues, nabartu gauza pare bat, eh? Bueno, kontratazioari begira, Albak ere aipatu du datua. Udaletan, ez da egite, honin txamba, udalen, eta uste dut dela, barne produktu gordinaren uneko, eta iru, eta Jaurlaritzak ez dakit amazortzi, Jaurlaritzak eta diputazioa pura berago, baina gitxi gora bera, barne produktu gordinaren bataz bestean, Euskal Autonomia Erkidegoan gabiltza, barne produktu gordinaren uneko 20 gastatzen da kontratazio publikoan. Imaginatu diru hori, eta ze ahalmen hori, euskararen alde jarriko bagenuk. Nolabait, aprobetxatu, bidea aprobetxatu eta klausula jarri txagun hor, ez? Ikusi, zelako astindua emango geniokeen, esparru sozioekonomikoari. Bueno, ba, hemen dekretuak planteatzen duena da kontratazio publikoa, bueno, hizkuntza politika gauzatzeko estrategia bezala hartu behar dela, bai? Behar hori ezartzen du. Eta zergaitik, batetik, ba, koherentzia normalizazio prozesuarekin, ez? Euskeraz produzitzea, euskeraz ondasunak ekoiztea, ez da merkeago. Eta hori, nolabait, esfortzu erantzi bat. Eskatzen die, zenbait enpresariei, euskeraz funtzionatzean, eta abarrez. Baitere, Jaurlaritzan ikuspegitik, eta diputazioen ikuspegitik, eta udalen ikuspegitik, diruz laguntzen ditugu enpresa mailan euskeraren aldeko jarduerak. Eta gero kontratatu behar ditugunean, ez dugu hori kontuten hartu behar. Esfortzu hori iztugu kontutan hartu behar. Albak aipatu du baita ere, bigarren argumentua, zerbitzu publiko eta ari gara hitz egiten askotan. Garraioa, ezeak, polikiroldegien kudeak eta, horiek, zerbitzu publikoa dira, baina ez dugu zuzenean egiten, zeharka egiten kudeatzen da. Bueno, hor, hizkuntza eskubideak galdu behar dira. Eta, funtsean, zehaitik klausula kontratuetan, lege bete beharra dalako gaur egun. Klausularik ez badu jartzen, eskabiltza udal legea betetzen ari. Auzitegi gorenak, Lasarteko kasuan, ontzat hartu ditu, egia da, Lugoko sententzia dela, bueno, desproposito total, auzitegi. Baina, auzitegi gorenaren zera badaukagu, badaukagu abal hori, ez? Hau, legeak, udal legeak, hitz egiten dugu, eta ez esaten dugu. Zerbitzu publikoen kudeaketako kontratuak hoietan klausulak izan behar dira nahita ez, justifikazio izango litzateke erabiltzaileen, zerbitzu publikoien erabiltzaileen hizkuntza aukerak eta errespetatu bermatu behar dela, eta murrizketarik ez da izan behar zerbitzu hori berori zuzenean eman, zein zeharka eman, hizkuntza eskubideen aldetik eskubide berdina bermatu beharko liateke, hor jartzen dizuet, azpimarratu da, termino imperatiboak erabiltzen ditu legeak. Kasu bakoitzean beharrezkoak diren, hizkuntza klausulak sartuko dira. Eta sartu behar ditugu, hizkuntza klausulak. Bueno, kontratuaren zera definitzerakoan, kontutan hartu behar da, hau gauza importantea da, euskara teknikariak zaudete hemen asko ezagutzen zaitzuet, batxutan akaso idazkariakin arazoak izango dituzue, hemen planteatzen dena da, kontratuaren definizioa beraz, kontratuaren tituluan euskararen gaia aldela sartzea, eta hau posiblea da, ze gu poder kontratantea gara, eta guk definitu genezake tituloa zinden kontratuaren tituloa, eta hor nik uste dut posiblea dela. Eta ludotekaren kudeak eta hizkuntza eskubideak bermatuta. Edo hizkuntza ez dakiz zer, hori kontratuaren zera izatea, bai? Bueno, zerbitzu jasotzaileari, bueno, bermatu behar zaio hizkuntza aukerak eta hori guztia legeak esaten du, bueno. Eta ia bukatzeko, dekretuak gehiago fintzen ditu gauza horiek, kontratazioari buruzkoak. Eta, bueno, irizmen zabalagoa dauka, udal legeak aipatzen ditu bakarrik gestión de servizio publiko,
eta dekretuak beste kontratu batzuei ere referentzia egiten dira, adibidez, ba, Albak ere aipatu duena, ez? Ba, txosten bat eskatzen diogu enpresa bati edo zer lan bat egiteko, ba, hoiek dira zerbitzu kontratuak izango liateke, ba, hoietan ere posiblea da, hain zuzen posiblea da, lan hoiek euskeraz entreatu daitezela. Hizkuntza klausulak nahitaezkoak dira, beti ere objektuari, kontratuaren objektuari egokituak. Bueno, bereziki kontratuaren betearazpen baldintza bezala sartu beharko litzateke pleguetan, bueno, zerbitzu eman dadila administrazio hori izigitu alzaizkion baldintzetan. Eta gero, zein klausula? Bueno, pues hor, klausula ezberdina daude, bueno, hemen, eta tipologia ezberdina da kontratu eta hola, baina, bueno, ezarri deitekena da kontratatzailea eta esleipedunaren arteko harreman hizkuntza, hori da, lehen galdera bat hortik etorri da. Oda, administrazioa eta kontratatzailearen arteko harremana euskeraz izango dela, hori kontratuan jasotzeri badago. Zerbitzu eman behar duen langileriaren hizkuntza gaitasuna, hori eskatzeri badago pleguetan, eta justifikazioa udalak jaso beharko luke. Gaitasun duen langileak, hain zuzen, Lasarteko sententzia, Auzitegi Gorenaren sententzia, hortaz dabil, gaitasun horretaz, baina zilegitzat hartuz. Eta hizkuntza irizpideak baire ezar daitezke, nola emango den zerbitzua, eta barrez. Eta gero jarraipena kontratazio organoak egin behar du, eta gero pleguetan ere kontu handiz ibili behar dugu, zaitik klausula batzuk, funtsezko klausula bezala konfiguratu genitzazke. Adibidez, harremana, gizartearekiko harremana, ba, euskeraz izan dadila, hori bermatu dadila. Funtsezko klausula bezala, ezarrita baldin badago, bete ezean kontratua bertan bera geratzeko modukoa izango litzateke. Funtsezko klausula baldin bada. Funtsezko klausula, txat, espada hartu, penalidade batzuk egongo liateke, ba, diru zera bat, eta barren, penalidadeak bai, baina, segun eta nola kalifikatzen ditugun klausula horiek, izan ditzazke, ba, bueno, pues, eragin zeragoak, izan ditzazke, sakonagoak edo harinagoak, bai? Bueno, beraz, ontaz, ba, bueno, tajus egitea, eta, bueno, parkatu, luze bili naiz, eta, bueno, hola zutxiko nuke, bai? Mila esker, Inigo, bueno, hain dik uste dute, bai, kafeari bos, zazpi, zortzi minutu lapurtu aldizkio gula. Ez dakite galderarik, iruzkinik, gauza asko atera dira, baina, bai, mesedez, miren. Bai, kaixo, bueno, eskerrik asko, emandako itzaldeagatik oso argi garriak, kasu askotan, baina azken horrekin, kontratazio publikoarekin eta horrekin, nik badazka zalantza batzuk, askotan zerbitzuen inguruan, aipatzen ditugun zerbitzuak, orokorrean, direlako nola baitere bai euskaraz behartzeko bide horretan errazagoa direnak. Baina badaude beste batzuk, ez direnak inoiz aipatzen, eta dira zaintza zerbitzuak eta garbik eta zerbitzuak. Askotan emakumeek egiten dituzte, askotan razializatuak, atzerrikoak, eta zerbitzu horiek ematen dira. Nola jokatuko dugu hor, zenik behintzat hausnarketa ingo nuke, hor diru asko behar dela pertsona horiek euskalduntzeko. Baina asko eta asko. Eta ez dakit alderdi guztiak legebiltzarran presote dauden behar den dirua emateko emakume horiek guztiak euskalduntzeko. Hori da, zeka, esan nahi dut, baina hausnarketa hau areto osorako, ze uste dut hori garrantzitsua dela, ze kiroldegiak euskalduntzea ez da inzaia, orokorrean kiroldegietan ibiltzen diren langileak gaztea direlako, eta gehien bat euskaraz ikasi dutelako asko, orduan euskaldunak ez dienak erdibidean daude, argita garbi. Baina zaintzaileak, etxez-etxeko langileak, eta hoiek guztiak asko dira atzerritarrak, gaztelania ozta-ozta hitz egiten dut askok, edo beren gaztelaniarekin euskara ez dakite bat ere, eta hor badakagu hausnarketarako lan sakona hemen udalak eragile esparronetan edo euskalgintza eragile esparronetan. Zairuzkin hori, besterik ez. Bai, oso zein interesgarria, kontratazioaz eta batxutan
Hola, kauza orokorrak eta komentatzen ditugu eta hori errezena da. Baina kontratazioa behar bezala jorratzeko, zeuen ikuspegitik egin behar duguna da, mintegietan bildu. Mintegietan bildu, jarri, ereduak, arazoak, ez da izer, euskara teknikariak eta kontratazio teknikarien arteko elkarlana izan beharko litzateke. Aipatzen duzun hori, hori hala da, eta bueno, baina hori arazoa izateatik ezin diogu hola amore man, beraz, irtenbide bat bilatu behar dugu horri, eta bueno, ba, euskarari buruzko eskumenak horiek eskumen propioa dira, beraz, finantzatuta etorri behar dira. Beraz, diru egon beharko litzateke hortarako, Jaurlaritzak jarri beharko luke. Eta, bueno, pues horrek usten bada, ba, bueno, behar bat badagoela, ba, berziklaketa, ez da izan, eta gero kontratazio, enpresa horiek egiten dituzten kontratazioak, horiek euren aldetik ere, zera baten jarri beharko lukete, baina, bueno, gai sakona da, eta, bueno, ez nahi zau sartzen ere, hola, ez dakidan zehatan sartzen, baina. Baina, igual, erantzitearen, planteatzen duzuna, zorantzari gabe, alegia, guke kainan, esan genuenean, hizkuntza politikaren norabidetzek badakatela bi lanlerro, bat da ezagutzea unibertsalizazioa, horren barruan gu badakagula kokatuta doakotasuna, baina gila da horrek ero bezalako hausnarketa bat ere egarri behar duela. Ez tala bakarrik doakotasuna bere horretan, ohartzen garelako gaur egun gizartean badirela, bueno, beren buru euskalduntzeko pues bestelako baliabideak eta aukerak izan behar dituztenak, pues, aipatu dituzu kolektiboiek, zaniteke arrazializatuak, eta bar, migranteak, etorrere, lanketa berezituak egin behar dira. Guk defendatzen dugu horregatik ezagutzen unibertsalizazioa izan behar dela helburu, alegia horreta iritzi behar dugu, hor noski oinarria da doakotasunaena, baina ez da bakarra. Ez da bakarrik hori albidetzea. Gero kontua da, ea herritar elebakarroiek nola eramaten ditugun euskalduntze prozesura. Eta hori ikusi behar da, zein behar daukaten, zein egoratan duen aldi badira, hori emakume arrazela esatu horiek, amala borduz lanean egunero, nola egiten dugu pertsonaiek euskalduntzeko. Nik uste dut badela gai, duen euskalduntzen sektora, eta badela gai, sakoneko gai bat, eta noski, baina printzipioa horregatik, printzipioa da, gujo behar dugula, ezagutza unibertsalizaziora, doakotasunaren bidetik, baina gero dauden egoera horiei guztiei behar bezalako erantzuna ematen. Iñaki? Oso interesgarri dezun ekarpena. Nik uste udalen funtzioatik kanpo dagoera bat, eta hori oso lotuta dago, ze jarduera guzti horiek orain titulazio profesional bat eskatzute, titulazio hori emateko erabiltzen diren irizpidekin, eta hor sartzen da hezkuntza eta hor sartzen da lanbide. Eta nik uste, mai horretan dagoela burrokarik handiena, eta nik esan dut esperientziaren bat lanbidekin mai horretan, eta oso zaila da, ze hizkuntzaren faktorea ez da sartzen normalean, bueno, hizkuntza euskera balin bada, ez da sartzen normalean egiten diran kapazitazio profesional horietan. Baina hori eragin behar da. Ze oso zaila da, Paulok esan duen bezala, malau orduz, amabiz orduz lariten duen pertsona bat euskera azkartzen izinezkoa da. Hori da paetan jontea jotzea. Beste bide batzuk erbili behar dira, beste bide batzuk horretu behar dira. Beste galderarik edo... Bai, Patxi? Bai, nik udalen aldetik ikusten dut aukera, hizkuntza klausula horietan jarri daiteke, aipatu dan kasu hortan, progresibitate bat. Eskatu daiteke, epe batean, ba, gaitasun bat lortzea. Esan nahi dut, administrazioa lanean sartzen diren langile horiei, eskadakieke, ba, epe batean, ahal egin bat egitea hizkuntza ikasteko. Esan nahi dut, klausula zentzu hortan jarri daiteke. Ez, ba, batean, ja, zerbitzu hori euskeaz ematea, baizik eta eskadakieke, ba, bueno, ez dago momentu honetan langilerik hau zerbitzu euskeaz emateko, baino administrazioak baliabidea jarri ditzake, esate bateako Irunek udale euskaltegia dauka, orduan eskaini diezaioke udale euskaltegian, ba, doakotasunez, ba, han jarduteko aukera, edo, esan dut, hizkuntza klausula horietan badaude bestelako eskakizun batzuk egitea. Ba, bai, hori, ba, almen kontratatxailea gu daukagu, eta, bueno, guk, bai, bete behar horiek, bai, prefiguratu daitezke, eta hori, bai, alako zerak egin daitezke, baina
kontratazioa gai zera da eta erpin asko dauzka eta hori mintegi bezala mintegitan bildu eta hor eta ez gauza katea, ez? Hori utzi zait biderik egokien hori izan ditekela ze bestela beti geratzen gara oso maia teorikoan, oso goite, gauza orokor batzu bai, eta beharra bai, eta baina klausula behar ditugu, ez? Klausulak eta kasuak aztertu, eta hola. Ados, igual azken hausunarketa bezala lagoetan beti gertatzen zaita, usto, gela honetan, oain dela mar urte, behatokiaren amargarren urturnaren karira, Kataluniako aditu batek esaten zuen, araudiek ez badute zehapenik azkenean homilia bihurtzen direla. Eta harakoetan ez, ikusten dut horre ere, aurre ikusi beharko da, bueno, pues, zeintzu diren hor, benetako neurri bete arazleak, bai hizkuntza klausula, bai kontratazioa, galegia jasotzea urrats importantea da, baina gero bete araztea hori da azken finean ez, homilia bihurtzen daitezen, abasunak eta bezala. Ba, hori. Hori ala da, baina jarraipena egiteko administrazioa orokorrean ez dagoela oso ondo prestatuta. Gauza kondo egiten ditugu lizentxek eman behar ditugunean, ez dakizert, baina gero, claro, jarraipen horrek eskatzen dagoena da, arajun, den, ez dakizert, ibili, gauzak betetzen dien edo ez, eta claro, jarraipen hori batetik, eta gero, baina gero hori zehapenen zera, ba, prozedura horiek eta aurre eramatea, eta, bueno, zor beti egon daitezke retizentzia bat, eta hau, ez da izerta, asko kostatu da, uitea, ez da izerta. Nik uste dut garrantzi eman behar zaiola zerari, eta hori ez. Eta, bueno, ez da gitola, ez da git, iruditzen zait, marko egoki bat daukagula, iruditzen zait, hemen tiratu daitekela eta gauza askola aurreratu, gauza pilo batekin genitzazkela, eta hori, egia da daukagula espade de Damocles hor, eta horrek ez dakit noizia bihurtuko dugun, ez dakit erabateko normalizazioarekin, ez gauza gutxe zitxe egiteaz, ezke, bila esan, lotxa eta dana ematen dit, tortzen nahi zenbakoitzean, eta ezke, hausitegiak ez dakit guzti egingo dute, ez dakit, ezke, ematen du, ez dakit, ez nuk ere impresio hori eman nahi, ez, gu ondo gabiltza, eta hola ibili behar dugu, eta oztopoa jartzen dituztena beste batzu dira, gu gurera, eta gu erantzukizun badaukagu, eta horri heldu behar diogu, ez. Eta sententzia izango da, aldekoa edo kontrakoa. Aldekoa bada oso ondo, kontrakoa bada ere aprobetsatu dezagun hori, eta nolabait, bueno, hori nola egin genezake dekretu atxera botatzen bada, eta hori nola egin genezake danon artean bildu, eta esan, bueno, a ber, behar dugu marko bat, behar dugu marko bat, eta hori. Eta, bueno, ia horrek ere beste modu positiboan hartzen dugun, kasu itxarrenean ere, ez, ba, bueno, presta gaitezen, bai? Oso ondo, ba, bueno, hemen egingo dugu etena, gero ja bigarren zatian ja esperientzia praktikoetara joango gara. Eskerrik asko, Iñigo, moitas grazas, Alba. Eta, bueno, 12 galdera itzuliko gara, orain bai guraztuko dugu apur bat gela, lehioak zabalduko dituzte, bueno, apur bat airea berzigratzeko, eta 12-etan elkarri ikusiko dugu. Esker. Esker.